ません。Ok, pues si os parece. Ongi bateritzozue, prentxaurrekoari hasiera emango diogu. Bizion filma dugu solasgai, eta bertan sail ofiziala lehiatuko den filma izango da. Marianne Slot, bertako produktore, eta Juliette Binoche, aktorea, protagonista dauzkagu gure artean. Aneka Oasek ezin izan du, Naomi Barkatu, Naomi Kaosek ezin izan du gure artean egon, baina bueno, bestela behar dugun guztia daukagu. Galdera batzuekin hasiko gara. Egunon, Julieti egin nahi diot galdera. Aurten mituko testu inguruan eta horrokan ere bizi izan dituzun egoera desoroso ez hitz egin duzu, bertako zinemagintzako hainbat zuzendari hitz egin. Bestetik, hainbat lankideren artean manifestu bat sinatu zenuten bertako puritanismoa aipatuz, eta ea karta edo gutun horretan agertzen den datuen inguruan hausnarketa bat egiten zuen jakin nuke. Ez dakit ondu lertu dudan galdera iruditzen zait. Mugimendu horiek beharrezkoak direla, izan ere itsasontziari bultza egiteko olatuak behar dira, eta kontzientzia hori ere izan behar dugu. Badakigu emakume bakar batek ezingo lukela egin, baina emakumeek adierazi behar dute ateen atzean zer gertatzen den, eta leioak zabaldu egin behar ditugu, eta hauek hitz egin behar dute, behar bat da. Iruditzen zait femeninoaren alderdi osoa beharra dela, itxaron egin du, pazientzia handiz, orain badirudi inpazientzia bat badagoela, izan ere, sarritan alde batera utzi da femeninoa dena, milaka urtetan, eta behar bat mila urtetan ez, baina bueno, ez da gaudain urrin, eta orain behar dugu artistek, eta pertsonek, eta gizonezkoek, eta emakumezkoek, horren ingurungo iritziak ematea, adierazpenak egitea, eta zabaltzea, euren berdintasun nahia. Berdintasuna diot, bai, izan ere, jaialdietan, zinemaldian, ba, epaimaian eta bertako kideen artean berdintasuna lortzea ezinbesteko iruditzen zait. Gero filmak gehiago diren emakumeak edo gizonezkoak gehiago, hori beste auzi bat da, eta hori gero gustu eta koloren artean egiten dira, baina hautaketa hori egiten dutenak pertsonak dira, beraz hautaketa egiten duten horien artean berdintasuna izan beharko genuke. Bestetik iruditzen zait mitu mugimenduak emakumeak indarkeriaz hitz egiten duten mugimenduetako bat dela, eta iruditzen zait bai, adierazpen horiek egitea ezinbestekoa dela, garrantzitsua dela, hitz egitea, akosoria aipatza garrantzitsua da. Kaixo, Juliet, galdetu nahi nizun ea galdu otezaren inoiz gidoian, film honen gidoian, niri oso ederra iruditu zait filma, baina galdu zara inon gidoi horretan, galdetu behar izan diozu ezer azalpenak eskatu Naomi Kaoseri, edo nahiago izan duzu galdera ez egin eta zeure bideari aurrera jarraitzen utzi. Eta bigarrena, ba, erlijiori buruzkoa da, beti zerbaitetan sinistu behar dugu, natura da erlijio berri hori. Filmaketan Naomik esan zidan berak benetan inspiratuta zegoela filmatzen ari zen aktorea, izan ere askotan filmatzen ari den pertsona horrek garrantzia hartzen du, eta lehen grabaketan ba hitz egin genuen hainbat gai ez, eta oso galdera pertsonalak egin zizkidan, eta filmaketan hasi aurretik Japoniara iritsi aurretik bazegoen gidoi bat, baina prozesuan zegoen oraindik, martxan zegoen oraindik, horretan lanean ari zen, eta gero ba lanaren bidez aldatu zituen gauza batzuk, nik sentitzen eta dirazten nuen emozioengatik eta gainerako aktoren emozioengatik, ba nikien hori prozesuaren zati izango zela.
Izan ere, gustatzen zaio gidoia zabalik ustea eta deskubritzea, gertatzen ari den hori momentuan argitzea. Eta hori da bere lan egiteko modua, berak baditu, ez zaio gustatzen konbentzio horiek edukitzea, oda dena argi agertzea eta beti ere berri jokatzea, akzioa hastea, gero moztea, gero bere lanetan aktoreak berak errespetu handia du eta naturarekiko errespetu handia agertzen dugu beti, isiltasunarekiko ere bai, naturak Amanorrek berak eskainitako isiltasun horrengatik edota ematen dituen soinuengatik eta baita ere aktoren atmosfera errespetatzeko modu dago. Beraz, ez da mozten, ez da mozketarik egiten eta iritsi egiten gara berda. Eta benetan harrituta geratu nintzen lan modu hori ikusi eta ez nintzegoa, ez nengolako ohituta. Eta normalean gure filmatzeko ohiturak dira take bat grabatu, filmatu eta moztu eta ez da mozten. Da moztu egiten da, Naomirekin ez da mozten. Badirudi animalia bat mugitzen ari denen berak beste angulo bat ikusten baldin badu eta grabaketarako angulo berri bat topatzen badu, egiten du, izan ere filmaketa bera beti harrigarria da, beti topatzen du berria edo harrigarri suerte egiteken zerbait, ez da bat ere konbentzionala eta abentura bat izan zen, izan ere ez genuen gidoirik hasiera erdi eta amaiera gisako bat, prozesu bat da eta benetan asko disfrutatu genuen. Aipatu dugu natura dela norberarekin bat egiteko modu bat, zerbaitetan sinesteko modu bat, erlijio gisa horretan sinesten zu, nik ez nago oso interesatuta erlijioan, tradizioak maite ditut, eta nik nire burua kristautzat daukat, baina ez dut erlijioan beran sinesten, taoismoa gusten zait, hinduismoa ere bai, sufismoaren jarraitzaile ere banaiz, iruditzen zait tradizioiek benetan oso inspiratzaileak direla, eta idazle eta poeta askok adierazi dutela, naturarekin zerikusia duten gauzen inguruan asko idatzi dute, eta oso zabal eta argi gainera, baina naturako gune horietara iristen garenean, basabizitzara, bertan animaliak, naturak, landareak topatzen ditugunean askotan gure burua moztu edo atzer utzi behar dugu. Eta horrela, saiatu izan ez ni azaltzen zergatik, nengoen hain unkituta Yoshinoniara, nengoen basortan izan ere beti irian bizitzeak, autoak, hotelak, hegazkinak hartu behar izateak, hori da nire ingurua, eta beti gizakiek eraikitako zerbait da. Kontzeptua bera gizakiek sorturikoa da. Beraz, beste ingurune batera mugitzeak eta beretan horren zain nengoen, desio nuen, eta freskagarria izan zen niretzat, eta filmaketaren garaian benetan oso unkitutan nengoen, eta emozio asko nabaritu nintuen, eta Naomi benetan harrituta geratu zen, behar bada bera gehiago jaten delako bertara ni baino, baina nik ezin nuen sentsazio hori azaldu, galdetzen zidan askotan zergatik egiten zuen egar, ba ez dakit, baina hori da sarritan niren pertsonaiaren esentzia bera, izan ere badu nabaridu askotan zerbait badatorrela, ez daki zer izango ote den, kalkulak egiten saiatzen da, eta hor badago zientzia bat bere pentsamendu eta sentimentuen barruan, baina esperientzian, hau da, momentua bera esperimentatzen duenean, basoan, orduan bere intuizioarekin argitzen du zerbait gertatuko dela. Eta behar izan bat dago, natura bidez geureki buruarekin bat egiteko, eta benetan, behar hori sentitzea benetan alarma moduko bat da, beharrezkoa da. Izan ere, berriro ere, naturarekin konexio hori egin behar dugu. Izan ere, beste maila batean bizi ohi gara eta orduan galdu egiten dugu benetan importantea zer den eta ez dakigu bereizten, denak kutsatzen dugu inguru osoa
kutsatzen dugu, eta benetan ba, aurrak bezala gara, jolasten ari gara, eta inoiz ez dugu nahikoa izaten, baina behin jostalia puskatzen badugu, ez dugu jolaserako ezer edukiko. Beraz, kutsatzen dugu lurra, airea, ura, zer egingo dugu ondoren? Zer esango diegu gure seme alabei, galdetuko digute, zer egin duzu, non egon zara? Zer esango diegu? Emakumei buruzko galderari loturik ere, esan behar dut hori naturare zabaldu behar du, izan ere lurrak badu alderdi femenino bat, eta iruditzen zait kontzientzia handia dugula, eta kontzientzia hori esnatu egin behar dugu, politikariak esnatu behar ditugu, norbanakoak esnatu behar dugu, gure ingurukoak, eta azaldu behar dugun nola erabiltzen dugun elektrizitatea, nola kontsumitzen dugun, zer erabiltzen dugun, eta horren guztiaren inguruko kontzientzia zabaldu behar dugu. Izan ere, zientzialarik ere esaten dute, eta askotan abisatzen gaituzte alduten guztietan, baina askotan nik ez dut politikari izan nahi, ez da hori nahi dudana, ez nahi zorretarako gai, baina bai behar dugun nolabait kontzientzia emozional bat eta ahots bat esango duena, ei, onaino esnatu egin behar dugu. Benetan esnatzeko ordua da, eta iruditzen zait edabideen ardura ere badela horri buruz hitz egitea. Izan ere, gu ikusle gisa agertzen gara batzuetan gertatzen ari den zerbaiten inguruan, eta orain aktore bihurtu behar dugu. Akzio horiek geure eskuetan hartu behar dugu, kalera atera behar dugu, politikariak mugitu behar ditugu, horrela haiek ere benetan engaia daitezen, lobiekin ere harremata jartetezen, erantzun dezaten, eta ekonomia, nekazaritza, eta ministro hoiekin elkarretzen, ni ez nahiz izango, noski, denek baiezkoa esaten duzu, eta denek baiezkoa egiten dugu, baina benetan garrantzitsua da, benetan esnatu eta zerbait egitea. Eta filma ere zentzu horretan doa, hau da, baso horretan egotearen emozioa agertzen da, eta Naomirekin filmaketa egiteak benetan niretzat, Naomi betik izan du sentsibilitate berezi bat naturarekiko, eta mugimendu eta aldaketa horren aldeko izan da, kontzientzia aldaketa hori bultzatzaren aldekoa. Juliet duela urte batzuk masterclassen batean, Moreliako nazioarteko zinemaldian esan zenuen interpretazioa benetan maitasun adierazpen bat dela. Zure ibilbideaz gain, zineman duzun ibilbide prestigiotxeaz gain, zaindu eta mimatu egiten dituzu antzezlanak. Azken Arribitxia Londresen aurkeztu zenuen Antigunan. Eta galdetu nahi nizuke gustatzen zaizu bereziki aktore baten eta publikoren artean eratzen den harreman intimo hori antzerkian lan egiten dugunean, eskerrik asko. Bainik filmak egiten dudanean antzerki gogoa sortzen zait eta antzerkian nagoenean filmak egiteko irrikapizten zait, baina azkenean gorputza eta arima bat egiten duten momentuak dira bilatzen ditunak, eta egia da oso momentu berezia izan zela, ze garai hortako zuzendariarekin batean Elektra egin nahi nuen, Tantinere egin nahi nuen, iruditzen zait garaikideagoa delako, pertsonaia hori, eta badago kontzientzia bat nolabait galdera antologikoei dagokiona, hau da gure erantzunkizuna agertzen da, lurrarekiko dugun erantzukizuna, eta berarentzat ekintza benetan bere anaia lurperatzea da. Eta politikariek ez dute ulertzen, izan ere haientzat bera kanpotarra da, independentea izan nahi du, eta erabakitzen du bere aldera jertzen jarri, eta bera hiltzea, emakumeari hiltzea. Eta Sofoklesek idatzi zuen, eta benetan nire liburuaren geniotako bat da, izan ere bera benetan pertsona ernaia da, adia da, eta duela
Kristo aurreko bordik 500 urte idatzi zituen antzerki horiek, eta oraindik berak idatzitako hori gaur egun egunerokotasunekoa da, eta hor dago, eta zer egin dugu 2500 urte horietan, hori da galdetzen dudana. Izan ere, Antigone bera ulertzen du oinarrien garrantzia zein den eta naluraren garrantzia zein den, eta arduratzen da femeninoaz, eta niretzat oinarrien, hau da, bizitzako oinarrien ezinbesteko bat da. Eta zer esan dezaket oholtzaz, izugarri gustatzen zait, maite dut oholtza, aktore lanetan aritzea niretzat, benetan maitasunaren adierazpen bat da, zuzentzea ere bai. Egia da, arte forma guztiak direla maitasun adierazpena, baina egunero egin daiteke, ez du musika izan beharrik, ez du marrazkilaritza izan beharrik, hau da, bizitza, bizitzeko modu bat da, egiten dugun guztiarekin engaiatzeko modu bat da, eta horrela gure bizitzaz arte egin dezakegu, eta benetan sinetxitan hau horretan, eta hori da esan dezakedana. Artea, bizitzarekin artea egitearen ideia eskuan hartuta, Mariani beste galdera bat egin nahi diot, oso interesgarria da, nola lan egin duzu, Sandra Alonsorekin, Las Bontrierrekin ere lan egin duzu, eta jakin nahi nuke nola egin diozun aurre proiektu berri honi, eta bestetik jakin nahi nuke ea noizbait genero filma dela esan ote dizuten, izan ere bizion ikusita, ba, bidaia fantastiko bat da, denboran zeharreko bidaia bat da, eta Naomi Kawaseren filmetik pixka bat aratago doala iruditzen zait. Zerbait esan zenezake horren inguruan? Lehenik eta behin, Naomiren izenean agurtu egin nahi zaituztet, izan ere ez aukerarik izan hegaldi hori hartzeko osasun arazoak direla eta bueno, agurtzeko eskatu dit, beraz agurtu egin nahi zaituztet, eta gero nik ekoizle izan nahi zenbat urtetan eta hainbat talentu deskubritu ditut nire ibilbidean, iruditzen zait Naomiren lana ere hainbat urtetan jarraitu dut eta berarekin oso gertu nengoela filmatu dut, eta azkenan erabaki nuen berarekin lan egin behar nuela, eta duela ez hainbeste elkartu ginen, eta iruditzen zait oso emakume ahots indartsua dela Japonian, ez daude hainbeste, eta beraz nik beti saiatzen naiz emakumezko talentuekin lan egitera eta munduan plazaratzera. Egia da, Naomirekin ez nuelako lan berezik egin behar izan, oso ongi, oso ezaguna delako, eta mundu osoak dakielako bere lan azter den. Baina iruditzen zait, proiektu honen hasieran, ba, elkarlanerako desio hori zegoela, eta emakumezko talde indartsu bat lortu nahi genuela, eta Naomi Julietekin lan egin nahi zuen lan, eta bueno, ba, nik pozik onartu nuen, izan ere bere lana eta bere ibilbidea ikaragarri gustatzen zaizkit, asko maite ditut, eta bueno, hortik abiatu zen proiektua. Bestetik ez dakit, benetan lan berezia da, bakarra da, eta iruditzen zait nik esan nuke, ba, ama lurra barne hartzen duela eta gerturatu egiten gaituela naturara, naturaren ulermenera eta horren garrantziara, izan ere gero eta gehiago behar dugu hori, eta Naomi bera ere oso interesatuta zegoen filmaketan, izan ere etxe txiki bat geneukan mendian juretekin, eta iruditzen zait gu oso unkituta geundela, izan ere espazioak berak naturara eraman gintuen eta bere pertsonaiera eraman gintuen, eta benetan jureten protagonista eraman gintuen, eta oso pertsonaia indartsua eta garrantzitsua da. Eta iruditzen zait bai ni produzitzailea edo ekoizle gisa, eta Juliet bera eta Naomiren intuizio horri jarrai ditu geniola, izan ere badu naturarekiko intuizio berezi hori indartsua dena eta konexio hori badauka, eta nik ez du beste inor ikusialako horik. Filmaketan ari ginenean konturatzen ginen nola papatean grabatzen ari ginela joan egiten zen, eta beste irudi bat hartzen zuen, eta hori gehitzen zuen beste elementu bat bezala, eta benetan harrigarria zen. Ez dakit zuzen erantzun egon ere, baina horrela sortu zen gure proiektua, eta iruditzen bai emakumek bultzatutako film indartsua dela, eta bueno, ba, oso pozik gaude lan honekin, eta badirudi
emakume ikusleak ere oso gogotsu hartu dutela, espero dut gizonezkoek ere alegin dutela, baina hau da daukagun lehenengo erantzuna. Eskerrik asko, nik galdera Julieti egin nahi diot, eta orain arte galdeturikoarekin loturik elementu zentral bat badago bizion izeneko landare hori daukagu erdigunean, eta ez dakit Naomi Kawasek nahi eta eginako da, izan ere momentu batean zinema fantastikoarekin eta zientzia fikzioarekin lotura egin dudala film honetan, baina jakin nahi nuke ea aktoreei edo gidoi gilei edo ekoizleien nondik sortu zen bizion horren historioa, nola eraiki duzu hori. Oso zaila da Naomiren buru barruan sartzea. Izan ere hor dabil eta norbait bidaiatzen ari balitz bezala da, eta topatu egin barruzu bere bidaiaren nondik norakoak nondo den, baina egia da landarea hor egon dela beti. Bilaketa hori hor dago eta agertuko den landare hori beti hor egon da. Eta filmaketaren prozesuan konturatu nintzen, benetan nire pertsonaiak sentitzen duena benetan iraganan gertatu zenaren egia hori onartzen eta ikusten ari dela, hau da, onartu egin behar du benetan mingarria izan zen momentu bat bere garaian, hau da, bere aurra utzi behar izan zuen, abandonatu egin zuen, eta beraz hor hala ere bazegoen argi bat bere barruan, eta hori sinesten dut benetan, bizitzan zure buruari aurre egiten diozunean eta zaren horri egia aitortzen badiozu, zeure buruan epaitu gabe onartuz bere horretan, zure barruan nolabait argi hori piztu egiten duzu. Kontzientzia esan diezaiokegu, argia esan diezaiokegu, ziurtasuna esan diezaiokegu, nahi duzun izena jarri, baina badago hor benetan oso sekretua, misteriotsua eta sakona dena. Eta nik hori horrela ulertzen dut landarena. Egia da, Naomik ere beste ibilbidea egin duela horren inguruan, eta behar bada ezberdina izango da. Asko hitz egin dugu honetaz, baina ez zuen erantzunik eman nahi izan, zabalik utzi nahi izan du ikusleentzat, behar bada berarentzat ere oso intimoa delako, baina nire ustetan nik hori sentitu nuen, hori bizitu nuen. Eta maskulinoaren eta femeninoaren artekoa badirudi zerbait berria bilatzen ari garela, baina azken batean elkarrekin gaude, biak bat dira, eta ebazpen bat dago horren atzean. Argi, azaldu dut. Bai, jakin nahi nuke nolakoa izan da aktore japoniarrekin markatu lan egitea, prestaketa lanak eta abar. Bueno, Naomik DNA izenak jartzen dizkia, eta nik niri ikaragarri gustatzen zitzaidan izen horiek pronuntziatzea, izan ere nik gogoratzen nintzen benetan gidoian zeintzu zuden, baina hain konplexuak dira izenak niretzat, ba ez nituen oso ongi esaten, baina hala ere Naomik nolabait mundu bat sortzen du aktoren artean eta gure inguruan, lagundu egin nahi dizulako, eta badu zuzentzeko modu argi eta zehatz bat. Ez zait zuzentzea gehiagi gustatzen, iruditzen zait hitz hori okerra dela. Nik esango nuke behaketa bat egiten dela eta behaketa horren emaitza filmatzen dugula. Nire ustez errealitateak gehiago gerturatzen da eredu horretara. Baina Naomik zerbait esaten zidan bakoitzean, zerbait sakona zen eta zentratuta zegoen erabat. Edo galdetzen zizkigun galderak eta etzuen erantzunik, baino galdera hoien bidez berriro ere lanean jartzen gintuan, eta hori oso interesgarria izan da. Baina berak nolabait aktore bakoitzaren inguruko mundu hori sortzen zuenan bere guretzat ideia zen hasian ez elkartzea. Joan egiten zen, norabait, eta ni tenpluan geratzen nintzen emakumez inguratuta, eta sukaldari bikain batek laguntzen zigun, Japoniarra zen sukaldaria, eta Naomik egindako opari bat zen, horrela gerturatzeko Japoniako usain eta zaporetara. Eta
nolabait baztertuta geunden momentu batzuetan. Eta filmak eta makarrik elkartzen ginen, beraz filmak eta zirraragarria zen, izan ere lehenengo egiten genuen konexio hori errealitatean. Eta gero gauza bera gertatzen zen Takashi Toko to, dakit nola esan bere izena, Genjon, bi aktore gaztearekin, Genjon, barkatu, oso zaila da benetan nire zati izena esatea ez dakit, kazetari japoniarri dugun gure artean, baina hizkuntza bera komplikatua da, baina dena den. Haiekin elkartzen nintzen benetan elkartu ginen promozio egin genuen Japonian, promozio egin genuenean izan ere hor ja erlaxatu ginen, eta elkarrezketa ugari izan genituen filmaketaren garaian, ordea dena filmaketarako egiten genuen, erabaki guztiak horretarako ziren eta horrelakoa izan zen esperientzia bera. Kaixo, lehen galetu dizute, ea galdu zaren gidoian, ni galetu nahi nuke ea basoan galdu zinen pertsonarekin konektatzeko, historiarekin konektatzeko, ea hartzen zen dituen momentu horiek, inguru horietan bakarrik egoteko eta inguru ez ari garela, jakinen nuke nola topatu zenituzten lokalizazio horiek produktoreari egin egiotazken galdera hori. Bai, ekoizorentzako galdera da, produktorentzako galdera izan daiteke. Ez nintzen gidoian galdu. Ez nuen hori esan nahi. Ez da zehazki hori. Eta ez nintzen basoan galdu, bestela ez nintzateke, hemen egongo. Baina basoan ibiltzea asko gustatzen zait. Eta liluratuta geratu nintzen bertako edertasunarekin eta garaierarekin. Eta gelditasuna eta isiltasunarekin eta horren utxunea izaten dugu batzuetan, ez da? Galdetuko duzu lokazioen, zuk erantzuko duzu lokazioen galdera, bueno, Naomiren mundua da basoa eta eskualde hori. Berako ongi ezagutzen du. Eta filmatzeko modu oso berezia du eta sortu egiten zuen, asmatu egin zuen, mundu osoa sortu zuen. Eta Tokiotik urrundu eta Japoneko beste leku horretan egota, esan, ez dakit patriotikoa ez dela esan dezakegun, baina benetan erresistentziaren aldekoa da, independentea da, indartsua da Naomi, eta era bat errotuta dago. Eta sentsibilitate handikoa da, eta oso pertsona, espirituate handiko pertsona ere bai. Bai, egia esan bere filmak han egiten ditu, eta berak oso ongi ezagutzen du baso hori, lehenengo irudietako bat izan zen, Naroak erabakitako bat zen, eta Naroak lehenengo agerraldian grabatu egin zuen, oso isiltasun handia zegoen, inorretzen mugitu eta gero bat batean gu esan zuen, eta hor ikusi genuen nola mugimendu horiek hortzen dena, eta animalia bat topatu genuen, eta nahi nuke zatitxo hori grabatu izan banu erakusteko, baina egia da berak bat egiten duela lekuarekin, eta oso ondo ezagutzen duela. Bai. Nik zein eskualde den jakin nahi nuke, zehazki esaterik baldin bat duzuen non daude leku horiek, eta natura bera ere txertatu zen filmaketan, eta ea baldintzatu zuen akzioa edo gidoia jakin nahi nuen, ez zote zuen naturak filma bere egin. Ez dut ulertu, errepikatuko duzu, mesedez? Bai, galdetu du ea basoak noizbait kontrolatu zuen gidoia bera edo filmak eta filma bera. Zeuk erantzungo duzu? Bai? Aurrera. Hiroshima mendietan dago, Nauraren onduan, Japonian Osakatik ekialdera dago. Eta egia da bat egin dugula eta Naomi bera ere bat
da naturarekin, eta Juliet bera ere bai esan dezaket, benetan talentu anitzeko emakumea da, eta ikusi dut sei astetan nola ibili den basoan, eta zenbat argazki atera dituzuen, eta argazki asko atera zizkien zuaitzei, baina bere argazkiak ikusiko bagenituzke, erraza da zuaitzei argazkiak atera, baina bere argazkiak benetan oso ederrak dira. Eta esango nuke filmak berak edo basoak etzuela bere egin, baina bat egin zuen filmarekin. Bai, niretzat zuaitzak izakiak bezalakoak dira. Azken galdera bat. Itzegin nuen Asaiaz jaunarekin azken egunan bere pertsonaz, da bere azken filmean aipatu zuen badirudiela, ba, umore handiko pertsona zarela, bereziki gaur egun, izan ere zure pertsegaiak esan zuena, ba, liburua audiobertsio baten egiteko pertsona berezia espeziala dela. Eta esaten zuen, ez, Julietek ez dio ezeri beldurrik, benetan ahaltsua da eta bere burua ahalik eta modurik zabal eta irekienean agertu nahi du. Jakin edizu, badago benetan beldurtzen zaituen ezer gaur egungo bizitzan? Eskerrik asko. Galdera horri erantzutea beldurgarria da, ez, txantxetan ari naiz. Niretzat beldurgarrienetakoa den gauza bat abestea da. Izan ere, nik abesten damako itzen aurrek isiltzeko eskatzen didate, izan daiteke autoan, etxean edo musika jarrita ere galdetzen dute. Musika alda dezakegu. Beraz, erabaki nuen behin Barbarari buruzko ikusaldi bat egitea, beran abeslari eta kompositore frantsesa da, eta abestu egiten dut, eta egin dezaket gauzarik beldurgarrienetako bat da, eta Txinan ere tur bat egin duen eta 2020an jarraitu nahi nuke. Oraindik ere baditut hala ere film batzuk filmatzeko horren aurretik. Eskerrik asko Mariani eta Julieti.